Elisabet Dolmos Takurik gure bi sarrera ikastaro egin zituen 10 egunetan iraileko lehenengo 2 asteetan. Euskarazkoa bata eta euskal literaturari buruzkoa bestea. Publizitatea. Iruna kreditukoak, guztira 6 kreditu apuntatu. Bere graduko hautazko irakasgai baten ordez konbalidatuko dituena. Orain serio. Eta orain argitu dezagun zergatik den kitsua aurten gonbidatu dugun hizkuntza. Kontua da Elisabetek kitsuazko poema bat errezitatuko digula eta ondoren euskarazko itzulpen. Kitsuak 10 milioi hiztun inguru ditu eta Perun, Bolivian, Ekuadorren, Kolombian, Brasilen, Txilen eta Argentinan hitz egiten da. Ofiziala da Perun, Bolivian eta Ekuadorren. Elisabetek errezitatuko duen poemak Puma du izena eta egilea Kilku Huarak da. Andrés Alencastre Gutierrez izenez ere ezaguna. Poema kitsuaz idatzita egon arren, baditu zenbait hitz aimara hizkuntzan ere. Eta bain zuekin Elisabet Dolmos Takuri. Txalo, bero, beroa, beraren. Guaguan ojemiti, piña uwa, lumimaki, orjoyanda, purisyaki, ditiyanda, kumi. Piña, jaguarispa, cuyutara, bicharinki, chupaikita maiwarispa, orjokunata, maitunki. Chahuariquisca, suncaiquiwan, intitara, yacachín. Hayuikita, Sansa Puka, Yaguardaña, Yajuaris. Apupuna, Sumahuiguan, Incacuna, Yaipachana. Yarjascachu, Pulisyanki, Aichatachu, Mascasanki. Jamui, Ñoja Jarascaiki, Jaisonjoita, Jasurispa, Jascuipatapi, Tayaiku, Yaquipunata, Mitico. Jajaaspi, Siyuikiwan, Ancuicunata, Guatari. Inaspata, Uñuchihuay, Amayaki, Muchonay. Kato kedatua, lainoare umea, pitzia morratua. Arrizkoa txaparra. Muñoetan zabiltza noragabe, elurretan buruma. Amorruz zelatan, ekortzen duzu lainoa. Zure buztanarekin lakioaz, harrapaketan lotzen dituzun bine. Elorri zorrotxa, zure biboteak, eguzkitan itzutzen dira. Biziratzu, zure miagori, gori txingarretan odolez miazkatzen da. Mendietako gelido, zegaila, ume gurtua. Gozeturik alzabitza, nora ezean, harrapakin baten arrastuari zeitika. Zatoz, eta proba ezazu nire biozurratua. Hartu, atxede nire bularren. Zanpatu nire pena.
Txirikorda itzazu nire nervioa, zure buztanarekin zeinek harriak urratxe dituzte, eta lorangi ieza duzen laster atxakaberri izan ez dezadan.